So lucid that I've written off the side of a page. So fluid that I soaked inside a do it and stopped his rage with a hot kettle and a lonely gun. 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 So changed I bit off a piece I could chew. So strange to bury all the bullets I thought were true with a hot kettle and a lonely gun. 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 I can't say what did it to me. What was that much smarter than me? The gray, it hid it from me. It was that much farther to see. I guess I've changed. 2012 urtea urte olimpikoa izanik, ba urteko nolabaiteko ekintzik edo ekitaldirik garrantzitsuena bera da, eta orduan, ba, olinpiarako emaitzekin hasiko gara balantzea egiten. Ba, guretzat ohore handi bada lortu ditugun brontzezko medailak. Hemen dugu Maider Unda lortu zuen brontzezko domina borroka librean, Maialen Txaurroek pirauismoa lortu zuen, eta Eli Pinedo eta Patricia Elortzak eskubaloian lortutako dominak dira 2012ko olinpiadetan aipatu nahiko nituzkenak. Horietaz gain, dominez gain, baditugu ere bai, diplomak, Ainhoa Murua la triatleta, que también está con nosotros, Pablo Carrera el tirador, y Ander Elosegui y Samuel Hernandez en piragua, no? Hori da pixka bat orokorrean, olinpiadetako balantzea. No quiero olvidarme también de la competición paralímpica, en donde contamos con un fenómeno como es el nadador Richard Oribe, que está aquí con nosotros, que logró una medalla de plata y una de bronce, ni tampoco de los diplomas logrados por el también nadador Ander Romarate y el ciclista Víctor Hugo Garrido. Guzti horiei, zorionak. Pero bueno, con este contexto aún y todo, yo quiero lanzar un mensaje claro, que es que el gobierno vasco va a seguir apostando por el basketing. Eso no tengáis ninguna duda, y lo vamos a hacer, cueste lo que nos cueste, y muchas veces, no con los medios y los recursos que nos gustaría tener. Zuek zeate ere bai gure enbajadoreak, hori kontutan izan, azkenean zuen jarrera, zuen irudia eta zuek ematen dezuen jendearekiko, esfortzua, eta hori da ere bai, gure Euskal Herriaren eta gure herriaren irudia, eta nik eskertzen dizuet egiten dezuen enbajadore lana, ze azken finean zuen esfortzua ere bai da herritar guztiek, ikus dezaten oso garrantzitsua, nola ez, patrozinadorei, babeslei egiten duten lanagatikan. Guretzako, badakizuten bezala, kirolarion egoera ez da erreza izaten, gehienok ez gara kirolari profesionalak, eta aurrera ateratzeko, entrenamenduak aurrera ateratzeko, konpetizioak aurrera ateratzeko, situazioa askotan ez da erraza. Baina badugu gu zorteak hemen jaio ginela, eta alde honetatik izugarrizko, apoioa daukagula, Bat Basque Teamei esker, entrenatzeaz, zentratu gaitezke, entrenamenduetan pentsatzen egon gaitezke egunero, eta beste preokupazio batzuk, alde batetara pikin bat utzi, ez? Soporte honi esker, gure etorkizuna, modu argiago batean ikus dezakegu. Me gustaría expresar, mi agradecimiento, el agradecimiento de los deportistas de pertenecer a Bat Basque Team, ya que tenemos un gran apoyo, un gran soporte para poder concentrarnos cada día en nuestros entrenamientos, en nuestras competiciones, dejando atrás un poco las preocupaciones que nos puedan influir en nuestra carrera deportiva. Nos sentimos los patrocinadores, nos sentimos orgullosos de participar en este proyecto, ¿no?, de la mano del Gobierno vasco. Aquellas personas que en su día idearon este proyecto, yo creo que pusieron el dedo en la llaga. Solamente felicitaros, lógicamente, a vosotros porque, ha sido impresionante la cosecha de éxitos que habéis tenido, pero no solamente en las Olimpiadas y en las Paralimpiadas, ¿no?, que sí, que efectivamente es un escaparate mundial, pero esta mañana nos hemos desayunado con el éxito de nuestra luchadora por excelencia, enhorabuena otra vez, y yo creo que este proyecto seguirá manteniéndose a lo largo de, no ya estos 5 años que hemos cumplido, sino que sea un proyecto de futuro, un proyecto de futuro donde todos nos sintamos cómodos, y si es así, yo creo que tendremos éxito.